Genozidioan zer egiten genuen galdetzen digutenean, zer erantzungo dugu? Gauza batzuk onartezinak dira. Azken lau urteetan munduko gerra guztietan baino aur gehiago hil dituzte Gazan. Aur, kazetari, mediku eta nazio batuetako langileen gehiago hil dira munduko beste dozein lekutan baino. Gazan, 1.273 pertsona hil dira 1.000 biztanleko. Eta Ukrainian, 24 hilabetean. 23 pertsona hil dira 100 biztanleko. Espainiako gobernuaren hipokresia eta konplizitatea, gerra materialen kargamentu bat bidaliz 2023ko azaroan, genozidio batean, 1.000.000 euroko balioarekin, edo 44.000.000 eurotik gorako kontratua, iazko hasieran Israelekin sinatua eta ankerkeriak alde batera utzita, indarrean jarraitzen duena. Eta zerbait egin daiteke, jakina. Gure aurretik zeudenen borrokarekin jarraitzea. Boikotaren, protestaren eta greben bidez, gauzen norabidea aldatzeko gai izan baitziren historia une batzuetan gizarte zibila eta bide gabekeria gelditzeko palanka bakarra bihurtzen da. Orain da mobilizatzeko garaia. Gazako genozidioa mandebaldeko gobernuen konplizitatearekin bakarrik da posible. Horregatik, irailaren 27an bat egin dugu mobilizatzeko eta Nafarroako gobernuari eta estatukoari esateko. Gure izenean ez, Israelekin harremanak haustea nahi dugula. Kalera aterako gara, oiu egiteko hemen ez dugula nahi genozidioaren negozioa egiten duen erakunderik. Genozidioa zer egiten ari ginen galdetzen digutenean, buru altxatu eta hau esan ahal izateko. Gelditzen saiatu ginen.